Gernikako Jai Alaiko Gran Slama martxan dago. Jai Alaian ospatzen den Gran Slamaren aurkezpenak egin dituzte. Euskal Herriko zesta puntista hoberenak elkartu dira Gernikan eta 6 bikotek parte hartuko dute. Erkiaga Lekerika, Beaskoetxea del Rio eta Barandika López izango dira Gernikarren bikotekideak. Izan ere, Unai Lekerikak, Xabier Barandikak eta Diego Beaskotxeak euren sentsazioak zeintzuk diren adierazi dute. Bai, nau jokatzen asko partidu, partidu gitxiago nahi jokatzen, zaintzen apurbet, domekandeko finala markinen, da, bueno, irabazten baten be, nik uste morala onditxago zetorko garela, eta txapelketa hona iken hemen. Bastante ondo, Ameriketan ibil gara 7-8 jolasten, da, bueno, ondo gara, baina, bueno, bakiguan kiniela jolasten die, da, gero partidu erara gatozel dien, apur bat gatxago itzen jak usta, baina frantxin bega gauz jolasten partidu batzuk, eta nik uste ja Gernikerako ja forman egon garela. Bai, aurton apur bat gogo gehiago edo ez da zelan hartuten, baina ondo, hobeto joinazte barineko urtita baino. Baina hori, hangoa da, como maratoi bat izetiel, ez da, sortxile beti hor egon bida, da nik uste aurton, hobeto dosifike bat igual nik uste hori horrekin jerrak, eta azkenin temporada ona. Da urte osoa Ameriketan onga kiniela jolasten. Kinielak fizikamente ez da onbiare 100%era, baina partidea beste mundua da. 30 tantu dara, fizikamente ondo onbia, mentalmente bai. Da oin hasiera parte jolasten, da zentzan zinoen aki momentuz, da ia holan segitzen bagun. Torneo hau zelan ikusten dute ere jakinarazi dute. Baina ingurtien jolastia valorazio positiboa, harineko urtien ezin izan genuen jolastu. Así que Gerniken herri zineurin jolasti lagunen eta familia zineurin, oso posik, daia torneo bat itzen bagun. Aurton nik usteko gogoakaz, ja 2 urte ongara itxaroten nos jolastuko egun Gerniken publikoaz eta hola. Pasan urtien COVID dala eta ez dugu jolastu, ez dugu aukerarik. Aurton nik uste mundu guztia gogo asko gazta, nik uste bai gu pelotari moduen eta bai publikoa desiten dagoela frontoia torteko. Unai Narbarte presentatzaileak, Gaizka Muniategik, Gernikako Jai Alai enpresako zuzendariak eta Jokin Garateak udal zinegotziak adierazi dute nortzuk izango diren 2021ko udan ospatuko den Gran Slam honen protagonistak. Amultxoko lehenengo bikotea, Barandika López. Amultxoko bigarren bikotie, Goikotxea Etxeto. Eta 3. bikotie, Olaran Aldazabal. Eskerrik asko, taldeko bikotiek, beraz, Erkiaga Lekerika, bigarren bikotie, Beaskoetxea del Rio, eta 3. Ormaetxea Zabala. Gran Slamaren finala San Roque egunean izango da, baina horra heltzeko ligilatxu bat egin beharko dutela adierazi du Narbartek. Txapelketa 2 multzotan banatuko da eta aurton publikoaren presentzia edukiko dutela jakinarazi dute. COVID protokoloak ezartzen duen neurri guztiak beteko dituena. Gernikako jokalariek herrian jokatzeak zer suposatzen duen azpimarratu dute. Nik uste dut aforoa topien gogula. Ez dakite zelan dauen hori, 50% 600 pertsona bentsu dut. Nik uste dut pintxin da bena, dana beteko dela. Da horren dudarik nik uste dut Gerniken ez dekola inopez, da gu pelotari zo, besteko gu dudarik jentik hau betegu deuela, izen 600 pertsona edo 1500. Horrez gain, bakoitzak bere bikotekidari buruz eta favorito nor izan daitekenari buruz berba egin dute. Pareja oso gorra dauz aurton, eta bastante konpense da beze pareja danak, eta nik uste dute kampeonato polis bat urtengo dela, da gero ja favorito nik uste dute azkenengo astietera arte ez dela jakingo, ezta. Eta nik uste dut ligile eta gero semifinal gogorrak egongo dila bai, da finala nik uste dute puntako izango dela. Bi goltxo oso kompletoa dira, bai guri eta bai eurena. Baina holan favorito potente bat ikusten dena txapelketa lehen hasi, Barandika eta López dira.
gaurkari gogorrak izango dira, así que ia gogorritzu hau. Azkenien pelotari guztize dauze nivela hunditzen, nik uste dut bai Erkiaga eta Leke izango dizela favorito be bai. Eta nik uste dut horre bikoa garela, ezta? Eurek edo gu, edo Ormatxea egun ona badakarren, oso partidu zailak izango diez, da lehenengo partidu izango da oso importanti. Bueno, pelotari gazte bada, oso ondo joatzen dabil urte osoan, da berantzako lehenengo torneo handia izango da, eta bueno, apurre eta bere kalmeta ematen, da laguntzen batzen asko, eta lehenengo partidu irabazten bagun, pentsat oportuniak goiko. Beraz, partidu egunak urrengoak izango dira. Uztailaren 24ean izango da ligillako lehenengo partidua. Uztailaren 31an bigarrena eta azkena abuztuaren 7an. Hortik final erdira sailkatzen direnek abuztuaren 14ean jokatuko dute. Bezperada egunean eta finala abuztuaren 16an izango da. San Roke egunean.